Nola dago? Zuretzat betiko. Zer gertatzen da? Zirila betzetik azkan hau, hemen paseo behar goñau gaua. Zer du hori? Lagun batek eman zidan. Eskilak. Guazen ugun hemendik. Juan, semi. Juan. Zugarri sentitzen dudu Manuel benetan ni. ¿Es verdad que vio usted como alguien empujaba el carro? Sí, señor, sí. Nire senarrak zerbait susmatuko balu. Si acepta mi propuesta, bébase el jerez, luego vaya al baño. Recibirá ayuda e instrucciones. Badakite nuela familia arriskuan jarri behar. Nuela etxean jendea. Horregatik eserretu naizelakoan. Ontzarako egun okeratu dugu. Militarrak. Manuel. Coronel. Pistola bat aurkitu dut. Semeak idatzen zuen autoan. Galdegin semeari, jauna. Egunen batean eskertuko didakiregatik egiten ari naizena. Aitarekin egon nahi dut. Akaso hobeto abezarekin, alproja horrekin baino. Hay bastantes riesgos, pero me temo que habrá que operar a Manuel. Beatrizek eta Bernardek elkar ikusten zuten. Asko maite du Juan. Baina ezin izan nion eutxi. Zuk erran zenion apesari eskilan zegoen. Honek ezin du jarraitu. Sukar handia dauka. Badakit Bernard salatu nahi duzula istripuaren kariaz. Pruden! Ziten dukik hemen? Ze gertatzen ari da hemen. Bernard, gure semea da. Nola egonen naiz balasai gure bi semeak elkarriltzekotan egon direnean. Zinegi dazu ez dutela inoiz jakinen anaiak direnik. Ez daukat denbora sobera 12 uso bertzaldera pasatzeko. 16. 16? Kaben, dioro, dede ez zauna beste jende pasatzeik? Jainkoaren etxean bortxa sartzea da larriena. Apes hori txorua da, txoro osoa. Don Vicenteri, eurra. Xistapok, gure talde agitu du. Kontu zibili seme. Ezkontza aurreratzea erabaki dugu. Ongi pentsatu alduzue. Takomea! Ez duzu begionez ikusten. Ez dut garbi ikusten ez. Sebastian? Bai. Ez dugu zurekin lan eginen. Ze? Gestapo nire atzetik dabil. Nik enien apesari lagundu. Jakine. Baina ahaztu gertatutakoa. Benetan maite banauzu ahaztu egin behar duzu. Ez daukaku mugalari gehiago. Bilatu, ba! Denak seguruak dira. Ezin naiz firatu. Nik lan hori bertze inork baino beto egin dezaket. Lo he hecho porque te quiero. Tengo la potestad de elegir al alcalde en funciones. Y lo he elegido. Mi yerno, Juan Larralde. Francisco Iriarte naiz. Manuel Larralde. Baina hau, bai? Faltsua izan diteke, nola egon naiteke ziur. Ezin duzu. Henian pentsatzen emakume bat egain erraz erabili behin dugen. Argi zesaten duen, Atxu! Ez esan inoiz egia doz. Adelante. Kaixo. Seme. Lanpetuta. Ez zara medikuek errandakoa betetzen ari, atxeden hartzen ez baduzu arriskutsua da. Aita, zu medikua zara eta ez zure lana betetzen ari zara. Ongi, baina nire hain alkatenago, utziazu nirea egiten arren. Zer egin frango daukat? Ez da dena paper lana.
Bulegotik kanpo ere baduzu zer egin horretara jarri eskero? Zerra nahi duzu? Bernard eta zure arteko disputa. Ez da ipatu ura nire aurrean, Bernard higitako niretzat. Eta zuretzat ere ala behar luke. Hau Bernardek eskatzen, baina errugabe batago kartzelan. Eta zer nahi duzunik egitea? Arai isatua. Egunon, Manuel? Egunon, Beatriz. Platertxoa nahi duzu? Soberen egarri dut. Ez, eskarrik asko. Berak indartu behar du, ez nik. Sekulako usaina doka. Agian hartuko nuke pixka bat. Nola ezpa? Juan, Kurdia errepidera bultza zuena Bernard izan zen. Ez du nahi berriro. Bernard aipatzerik aditu, are gutxiago behar izan aurrean. Juan, emeterio kartzelatik atera behar duzu. Nik? Eta nola eginen dut hori? Egia erranen dut? Txapelak edut herri guztiari nire adarrak erakusten nahi duzu? Begira ona, Baionako barrarainokoak dauzkat. Beira, emeteriok ezin du kartzelan segitu. Hori, bertzerik enizun edarra nahi. Juan, ongi zaude? Mendizalia behar ditina, bezea, kalekume senyoitu, mendizalia alda. Akzio gizona da. Goikoak ados daude eta ni ere bai. Jarri, akzio gizona izan mendin bakarrik beha basuan nan, eta eutxiko aldio zutik. Hemen ezkoa da, Cromwell. Gizon entrenatua. Hemen etzaun entrenamenduik. Zailduta espadago, zama erra izango duen denontzat. Iritsi gara. Adelante. Cromwell. Hola a todos. Acabáramos. Broma de está. Se pregunta si será usted capaz de caminar por el bosque toda la noche. No soy más viejo que Al. Eman aukira. Laster izanen diagu xantza. Bertze talde baten zaigaurek. Ados nago, Florentino. Zutan jartzean probatzen da hiltzea. Zer azarrekin baino hoia izan zate, baina errefrauek basuen ez diten pitoi bat. Gurekin ginen da. Bon, hau da guztia, Estamos de acuerdo. Usted forma parte del grupo. ¿Viste Cromwell? Welcome. Thank you. Aurreneko lana erropa ikaldatzia, zea piura horrekin mesedez. Seguro Florentino zela? Baiez ba? Zer egiten du horrek hemen? Ez dakit, dirua gordeko zuen basoan da bi atorriko zen. Baina hoian, norbait hiltzera etorri da. Nor? Euskalo, bandonerak etxai asko dituzte. Hemen daude. Nor da hori? Cromwell, mugalari begia. Ingelesa duk. Dios! Sebastián! Bueno, tako erre nahi duenak, oain dukera. No thanks, I don't smoke. No R. Ondo lotu, Excuse me? Excuse me? Lokarriak eskuziten, ibaino bia, nauni. Kauela, puta. Horra, ondo. Jarri hor, biena bezala.
Lotu, I guess Lotu asks means hands or something. Hands asks. Okay. Zein da periodista? Orson Merilan, linguista. Trabaja de radiotelegrafista. Bere hegazkina bota zuten eta paraxutean jauzi egin zian. Bi paraxuta zitian. Bat radio aparailuari iminizioan. Eta bertzea berak jantzi zian. Baina trompatu nonbait eta paraxuta handia radioari jarri zion. Eta berak txipia hartu. Agi baten gixan erorizuan zerutik ziztu bizian. Eta radioa? Tu duzman? Orson, what is your radio? Radio? It must be still. Bueno, abiatzeko gara ja, Hemendik aurrera iseli-iselik, Paz-parle. Zigarruak eta fuera. Hau, irekin. Ozen. Zaldu zuen amaitu oraindik. Bazarata gutxiago eta fundamentu gehiago. Entzun? Angela, lagunduko? Saskia sotora jaitsi beharra zagon. Kontu zurua. Ikusi alduzu hori? Ze? Florentinoaren jaka. Basoan ikusi nuenean hori zeraman. Eta zera ere. Baina ez ba, bufanda zarro horrekin. Horrelako zenbat daudela uste duzua. Baina, hau ez da bandoleroen etxea? Bandolerok ez dut etxeik. Orduan? Zer egiten du horrek hemen? Ez dakit, baina ez esan deus inori, arriskutsua izan daiteketa. Zertan ari zarete? Zertan? Hasi altzarete zuen misterioekin. Zer ba? Zer daukazue? Deus ez. Ez edizu gutxik erran. Zen babukeriak eta ezkit. Eus importa. Alferrik da. Mutilak ez du inorekin hitz egin nahi. Minduta dago. Lasai egon, pasatuko zaion. Neu ere suminduko nintzen. Espaktinak ekarri baina zerbait gehiago egin nahi du. Guk ez dinagu zerganik horretan. Horretan ere ez? Zaku hemen utzi duela uste dut. Bai. Zergatik, umekeri horiek? Hala hobetu nahi ditu gauzakala? Hobe, umeak agureak baino. Florentino bera nahiko itondu ez da bertza itona bat? Zertarako eta gau ez mendien ibiltzeko? Ederra! Ta ni bitartean zain! Zeren zain! Lasai! Lastegi iritsiko da zure txanda. Lagundu berterik ez dut nahi. Zergatik naukate zakurra bezala katean lotuta. Noiz arte? Nigatik balitz, aspaldi intzen mendian. Ene, bake ederra genik eketxean. Bontxe. Egunak egunen orpotik eta errugabe bat kartzelan. Hitz egin duzu Juanekin? Zutan jartzen da Bernara ipatzean. Bertze modu batera saiatu beharko dut, baina Emeteriok ezin du kartzelan segitu. Eta hori? Osaba Mateorena. Ameriketatik itzuli baino astebete lehenago idatzia. Bueltan datorre horrira? Ez da egia izanen. Horiko txoriak horira nahi. Gutuna heldu bada, bera ere ez da urrutu izanen. Mesede bat eskatzen digu. Norbait bialtzea bere etxera bera datorrenerako, garbitu eta dena prestatzeko. Baina ez diozu inoiz kontatu... Enuen uste sekula bueltatuko zenik. Neko gogorra da erbestean bizitzea. Zertarako erran, falangistek etxeak kendu diotela. Gonbidatuen gela prestatuko diot. Eta ze asmo duke?
Pedroren astarnak aurkitu eta behar bezala lurperatu nahi ditu. Lehendik ere nahikoa saltza ez, eta orain... Tira, Manuel, semea hil egin zioten. Zuk zer eginen zenuke? Ez daukago denbora sobera abiadoreak iritsi aitzin. Hobetugu oheratu. Hobi zenen da bai. Ez, arropa guztia hemen ez. Hemen lehorra, hemen guztia, easy, ok? It's ok? Maria eta Jose. Ja, eran alemailen etortzenen. Saskia kamioetan sartu eta aire. Wow! What a change today! Guardia Zibila erreten bat jartzen ari da zubi parean. Zubi parean? Baina derrigorrez pasatu behar dugu handik eta kasualitate haute da. Ja zerbait susmatu dute, Eta zer eginen dugu? Zuk esaldiezu zibilei tabakoa saltze kontrabandokoa? Batzuetan zergatik. Egiten duzu kokatik bihar goizean? Bihar goizean? Bai, begira, kontua izango litzake beraiek pasatzen dien bitartean, zibilak distraitzea. Ara Irene, ni laguntzeko presnago badakizu. Baina ekintza zuzenerako ez daukat adorerik. Baina ez duzu deus egin behar, tabakoa saldu behartzerik ez. Ara, gerra garaian, zinegotzi sozialista bat izan genuen ostatuan gordeta. Egun batean Guardia Zibilak etorri ziren zerbait erostera eta ni dardarka hasi nintzen. Zibilak konturatu ziren zerbait gertatzen zela eta etxea erakatu zuten. Enaiz kapaz egizanen Irene, enaiz ausartzen. Lasai, miren. Ezin dugu derrigortu bizia arriskuan jartzera. Bege? Nice chorizo. Hey man, this one is great. Shh! Keep your voice down. Azkar ikasten ningue periodistak, Tori, zure arropa lehorra. Dry clothes. Arropa lehorra. Okay. Bai. Arropa lehorra. I would pretty like to spend a few more weeks here. Just to find out how does this language work out. Yes, I know. But this is impossible. Listen, c'est trop tard. 5 minutes to go. We must go. Hurry up. Faltzoazte. Nosotros nos vamos. Muchas gracias por todo. Thank you very much. Ondo da, eginen dut.
Bai? Ale, usted también. Non dago Florentinoren jaka? Irenen etxean. Bara joan barko dugu. Angela bizi da hor. Hau ezin dugu neskaten mentzkuetan utzi, arriskutxoa izan liteke. Zotu moten atetzen duena, bera joango da. Kaka! Masai, kanpoti lagunduko dizut eta. Jaungoiko maitia. Baina nolatan ez dira zuen lehenago deitu. Badaukat aurrera gokolanik. Ez duzu mugitu behar, baina zenbat aldiz arrandizut. Ez dit kasurik egiten. Zuk erakutxitzen ian eguna zilborari begira zenbaten. Baina hau arrun larria da, Juan, zangoa galdezakezu. Tira, ez derran alakorik. Beatriz izutuko duzu. Sukarra hundia doka, boian egon behar du bertzena. Lana bertzerik ez daukatu da etxean. Ba, ardura dadila Valentin bera, zu alkatordea bertzerik ez zarata. Aita ere ez dago txetik ateratzeko, Manoi. Beatriz! Baina gauza badu ona. Ez tarria beti bezain ongi dauka. Aita, arrazteitzen nuen. Agian bihar berandu egi izanen da. Kartzelatik atera behar dugu, emeterio rugabea da. Agian ez dut, badakizu ez da derrigorrezkoa txapela kentzen. Lasai, seme, lasai. Txeben hartu behar duzu. Entzatuko gara, Ez importantea da. Badakitegia sakratu dela zuretzat, baina agian gauzak bertzera batera egiten baditugu. Batzuetan gia erdiak edo gezur txikiak erran behar dira. Mila esker Aita. Zer zabiltzar barruan? Zein zuterran. Erran. Ez? Ara, ez zait deus inporta, baina okerragoa izanen da erraten ez badidazu. Ai, utzi bakean. Hau arriskutsa izan daiteke. Ongi da. Saskia zure amaren etxera eraman behar dute, arropa garrituta josteko. Angela, atera hemendik! Ama, Arana iritsi da. Banoa! Itxita dago? Bai, baina zergatik pixatzen du horren beste. Arropa guztita dagoelako, ume. Jesus! I lost the track. I came back. Perdu. It hurts.
Torri. Itxoin pixkat, Angela, atera mendi. Bai, oraintxe. Irene, huts egin dugu. Gizon bat galdu zaigu. Merd. Uxapalak badaki bakarrik egan egiten, dede. Zer? Torri. Orson! Jamal, je me suis perdu et suis revenu ici. Moi de malheur. Eta zer eginen dugu orain, dede? Ilfo, urrengo taldea iritsi arte hemen geratzea da honena. Eta noiz izanen da hori? Datorren astean. Astebete sotoan sartuta. Ez da sobera denpora izanen. Hau ez da horretarako prestaturik? Ni arduratuko naiz. Eta zu lasai, Gehiago nahi dezu? Yes. Baina ulertzen duzu elkar? Azkar ikasten du. Hori bai, guzti alderantziz. Zeburuarekin bai egiten du da gero, ez, erran. Yes. Gustatu zaizu? Excuse me? Afarea, ona dago? Oh, dinner. Oh, yeah, delicious. Harritzopa ere jan nintzen dukezu. I don't understand a single word, my dears. Bai. Ta? Zein da zure izena? Izena? Bai. Izena, nombre. Ni patro naiz, patrocinio. Nere amonaren izena zen, horregatik jarri zidaten. Ulertzen? Nik patro. Patro. Beautiful name. I'm Orson. Morson? No Morson. Orson. Orson. Yeah. Bai, horixe. Badakizu zer eginen nuke nik orain? Jan eginen nitzuket. Jan. Txora eginda naukate txepetxe espainoiek. Txora. Deus ez ulertzea zer den. Zuk ez duzu deus ulertzen, ez da? Yes. Castellano zerbe gehiago aneki sikiera. I would like to read something. Some newspaper, a book, a magazine, whatever. Read. Leitzekoa. Ez dakit ba. Medikuntza libururen bat egongo da etxean, baina ingelesez ez dut uste. Egiten duzu barrezuk orain. Bare, Petro. Ea zerbait topatzen dizudan, ume. Angela! Sakukada bat arropa jaitsi behar dion Mireni. Eta azkar gainera. Gabon, Miren. Gabon, Angela. Ze behartzen nuen, izteran indoan. Amak arropa hauekin bidali nau. Ongi. Eta Prudel? Ba ez dakit. Ezkile horrekin dabilenetik erabat basotu da. Pruden, ez daude oraindik. Angela, atera bazazu hemendik. Zertarako izkutatu zara. Erran edo horrutzeko zaitut. Laurentino zelatatu nahi nuen. Bertzerik ez. Beno. Norekin ari zara izketan, Angela? Inarekin ez, Miren. Nor dago hor? Baina tontotu egin zara, lazera izen nuen, ito? Atera hartik. Zea mata, zea maunde. Inko maiteaztu kuruta daukadan zirekin. Segi oia derrepente eta faldu gabe gainera,
Gabon! Egunon. Nola sartu zara? Kanpoan ez itxoitegatik. Okarra egin dut? Enbaraztu egiten izula jakinez gero. Zertara etorri zara? Nola doa zango hori? Primeren. Ez dakit jabetzen zaren zu eta ni... Jabetzen naiz. Nik ere badauzkat informazio iturriak. Zuri buruzko peskizak egin ditut. Orduan jakingo duzu bioi komeni zaigula lankide izatea. Laguntzeko prest nagoela erakusteko oparitxo bat emango dizut esku-eskura. Erresistentziako hainbat talde desegin dituzte bestaldean. Gestapokoek badakizu. Gauza asko esan daiteke haiei buruz, baina epelak direnik haiek ez dira txorakerietari biltzen. Pozten naiz? Baina zer horrek erran duzu? Bertzaldeko kontuak dira horiek, ez dakit niri ze... Mugak labainkorrak dira, amigo. Erresistentziako kide bat mugaren alde honetara pasatu da eta orain frantses irakasle dabil, lekaro zen. Frantses irakasle? Ziurume hitzlizunak erakusten dizkiela. Baina, horretarako dago Guardia Zibila. Ez duzu ulertu. Zerri hori zure herrian dabil. Etxean bezala, azpilanean. Nor da? Salaberri. Bernard Salaberri. Ongi da. Jarraitu bere pausoak. Nik zerbait badakit jakinaraziko dizut. Zuk gauza bera egitea espero dut. Ez egin dudarik. Señorita. Zer errandizu aitak? Atxeden hartu behar duzu. Nik noiz atxeben hartuko zain daudela dirudi. Aiztoa bizkarrian sartzeko. Zer nahi zuen? Berri-txarrak? Berriak ez. Berriak ez. Txarrak baina zaharrak. Baina, dena ongi doa? Dena ongi bai. Eta zu? Zergatik galdetzen didazu hori? Berririk ez orduan? Ez? Nik dakidala. Egunon, patron. Egunon. Aspaldi ikusi gabe. Bai. Tibezain... Mezuren bat. Bai, Iren erantzat. Bero Sao Mateo, herrian da. Dagoeneko? Dagoeneko. Ai. Ur pixka bat emanen bazenit. Noski? Ai. Eskerrik asko. Ara, Kosme. Hombre, Kosme. Ze gertatzen da? Deus ez? Ba, nola ez, bai, zure Sao Mateo herrian da. Dagoeneko? Bai, etxera zijola erran dit. Bere etxera? Arritu egin naiz, egia erran. Ze ez, aldaki... Ez daki deus. Manoa. Mateo estimatzen zuela uste nuen. Eta estimatzen du, Kosme. Estimatzen du. Baina... bolada honetan... Estimatu... Badizu nik ere izugarri estimatzen zaitu gala. Nik ere estimatzen zaitut, Kosme. Baina ara... Bai? Oso lanpetuta nago. Axolaz pasaizu. Manolentzat. Ez. Bai. Bai. Etxeko jaunarentzat. Norentzat bertzela. Hala, torri bertzagun batean, bai? Konforme. Agur. Agur. Egunon. Egunon. Ara. Gork erakutsi dizu zuri ohea egiten. Haze gizon txukuna. Zu emazte... wait a minute.
Zu emazte alegera. Ara, eskuara ikasi nahi duzu? Ba hori bertzaldeko hiztegia da. Eskuarak. Gizona, horiek eskuak dira. Eskuak. Eta zureak. Arrunt politak. Nireak berriz, zakar xamarrak. Harriko egiteagatik. Eskuak eta eskuara hizkuntza. Bask. Eskuara, bask. Ok. Eta orain gozaltzera. Orson, alegera. Hala ba. Ta? Ezkonduta zaude? Ezkonduta. Married. No, I'm not. Ni ez da ere. Alarguna naiz. Nire senarra gerran fusilatu zuten. Yes, okay. Patro, horal zaude? Bai! Herrira jetxiko naiz Osaba Mateoren gana. Banoa! Tira, joan behar dut. Aur? Akur. Akur, bye. Bai. Eskuak. Oso ondo. Agur. Akur. Nahi duzu beste bat? Atera beste pare bat, Arana. Osaba. Irene. Dizdira berbera begietan. Dizdira. Azarrea galanta. Horrentxe jakin dut etxerik gabe nagoela. Putre erraioak. Eskerrak, bihotzoneko jendea bada honoren dio. Zuen baimenarekin, izango duzu eba, zertaz mintzatu? Ongi da? Eseriko gea? Bai. Zemoz? Ondo jamako? Bai. Aranak gela bat prestatu dit, hortzen daukatena. Baina ez duzu etxera etorri nahi. Ez du molestatu nahi. Gainera, ez dakit, Manuelek. Baina Osaba, nola erran dezakezu hori? Manuel arrunt pozik izanen da. Bai, lehenagore, izan duzuen nahiko festetxian. Gurean, bat ere ez. Tira, Tomas, erraiotzun ere senarrari Osaba Mateo hemen dagoela. Antxo bertan. Mila esker. Bidaia ondo? Ondo. Ongi izainduko duzu, ezta? I love languages. Each one with his way to look at the world. Enun sekula pentsatuko hizkuntza batez ulertzea horren divertitua izan zitekenik. Baina segi. Niretzat txoriak entzutea bezala da. Baina txoriak hobeto ulertzen ditut. Erramu. Bai. Erramu. Yes. Laurel. Erramu is laurel. Laurel. Okay. Next one. Edan? Edan. Oh, no, not to drink. No, edan. Erran. Erran. Yes. Hitz egin. Erran. To speak. Erran. To speak. Okay. Errape. Erraz galtzen duzuzuk lotxa. Baina horra iritsa horretik bertze gauza batzuk ikasi behar dira. Katilua. Edan. Edan. Okay. Esnea. Eta esnea ateratzeko errapea.
Okay, errapea, kao. Bai. Kao, okay. Kao. Ez, deia ez. Errapea. Errapea. Oh, yes, errapea. Hori da. Errape polita. Eskerrik asko. Next one. Enintzen ausartu etxearen agutun batean kontatzen, Osaba. Zen nuen, ongi egin. Baina zertarako alferrik nahi gabetu. Irene, ja ez dago ezer min egingo dionik. Pedrori buruz oraindik ez dakigu deus. Denak isilik daude. Beldur handia dago herrian. Ara. Mamu bat ikusten ari ote naiz. Mandoak baote daki zer den mamuat. Ai, Mateo. Pasatutakoak pasatu apur bat behintzat apalduko intzela ustenian. Baina ikusten diat ezetz. Ikire lehengo lepoti burua albiztur. Hala, izena aldatu duk laguna saltzarekin batera. Begira, herriko giroa frango saneatu duk aspaldian. Ez bazaik gustatzen, badakik. Buelta erdia eta ospa. Horixe egingo diat. Nerea dena hartu eta ospa. Ba, kostatu behar zaik. Bilatzen duana ongi lurpean dagoen errezeloa da. Lasai, Mateo! Lasai. Tia. Ez du merezi. Hemen horbait soberan dago. Eta ez dut uste, Mateo denik. Emadak erretzekoa. Betikoa. Ongi etorri, Mateo. Eskerrik asko, Manuel. Capitán. Buenas. Zer moduz dago, Florentino? Gaizki, zen nahi du pasukarrakin. Neu lagunduko dizuet partia hontan. Nork egan dizu, Florentino erizela? Florentino gure bila? Bai, haserrera gospiatzen ibili zinetelako. Ez dut nahi gidaria bera izatea! Zergatik ez! Entzun dut zure Osaba Mateo herrira bueltatu dela. Bai. Zuhurtziaz jokatzeko erratea komeni zaizue. Gerrako errepresaliatua naiz. Errepublikanoa. Eskolara joan ziren bere bila. Zeltziren, soldaduak, falangistak. Ies egitea besterik ez dakat buruan. Gaur bertan talde bat bertatik pasatzeko duk. Eta zuek abiatu zaitezte, garaia da. Fuimaz gau, come on boy. Beldur naiz okerrera eginen duen. Zer? Txinko maitean onoterago gure mutilia. Baina ondo begiratu alduzu. Florentinok ez dagoetzen du? Zer daki Florentinos? Zer maus dago? Pero no decís que aquí nunca viene a la Guardia Civil. Gure artean gelditu behar du hemen hitz egin dugun guztiak. Ederki. ¡Hostia, Sevilla! ¡Venga! ¡Pasen! ¡Venga! ¡Están a cámara! ¡Venga, pasen! ¡Fuego! Beatriz. Zer maitea? Berriz ere ikusi ez da? Ikusi? Badakizu. Ieslari talde bat harrapatu zuten San Migueleko pasabidean. Angela, broma horiek etzaizkidan bat ere gustatzen. Eta gainera Florentino tartean sarturi. Soldadu antifasistek behar duten penizilina emaitea alkate frankista baten bizitza salbatzeko. Ez duzu eratuik zaude? Non dago Florentino? Ez dizut deus errane. Niene zalataria zerria! Geu ere ez gira segor hemen. Andrea! Gure zaiba zeuden. Horrek gure artean traitore batagoela egan nahi dio.